sorpresatxo bat dugu zuentzat. Batzuk ezagutzen dugu, ezta? Arrantzaldeon da? Hau ez da lorategia da? Entzaude lorategia zala, bueno, aurkeztuko nahi. Nire izena jata da. Eta hauek, inguruan dazkadanak, jatuak dira. Amendik aurrera, asko ikusuneko gauzua mendika. Eta dakizute zer? Neri, galderanean aritzea gustatzen jata. Neri bai, eskola koloretsuak gustatzen jata. Eta neri euskera gustatzen jata. Eta guzti horregatik, neri Elgoibarko herri eskola gustatzen jata. Eta zuei Elgoibarko ze gustatzen jakue? Oso ondo! Nahi dezu gurekin gure laguntzaia izan, eman dizugun hasiera jaialdiari.